antemak. Aeka, korrika, udal ezberdinak eta herrietako elkarteak, ez? Eta maikoa gea Cecilia Herrador behasengo udaletxeko ordezkaria, Izaro Inzauzti ordiziko udaletxeko zinegotzia eta Mekbide Dantza Elkarteko kidea, eta Neroni Azula Arrandiaran korrikan ezortziren goierri maiako koordinatzailea. Martxoaren 14-en Andoaindik abituko da korrika, korrikan 18, eta egun hortan bertan martxoaren 14-en alegia pasatuko da goierritik. Eta martxoak 24-ean, 10 egun berandugo bukatuko da Baionan. Edizio honen helburua euskararen ikaskuntza eta erabileran oinarritutako elkarbizitza aldarrikatzea da, eta horregatik bere mezua da, ba, eman euskara elkarri. Honen ari, ora, korrika 18 eguna euskalduntzen eta alfabetatzen ari diren ikasle guztiak omendu nahi ditu. Beraien aleginarekin euskaraz bizi ahal izatea ahalbideratzen nahi behi dira. Eta beraz, ba, elkarbizitzarako aukera horiek beraien aleginarekin ari dira sortzen, ez? Omentzeaz gain, euskara ikasle hauen lekukotza plazaratu nahi dugu. Ez delako zilegi, o gure guk behintzat hori pentsatzen dugu, ez dela zilegi, ba, bertako hizkuntza ikasi ahal izateko ordaintzen ari direna ordaintzea ikasle hauek, ez? Eta beraz, ba, uste dugu Euskal Herrian euskara ikastea, ba, doakoa izan behar duela, ez? Euskal Herritar guztien oinarriko eskubidea bai da euskaldun izatea. Korrikak hizkun normalizazioak, ba, behar duen herritar bultzada herritarra zabaltzen du, ez? Eta aurten ere hori dugu helburu, ez? Baina zabaltzeaz gain, ba, euskalduntze eta alfabetatzeak ezinbestekoa du korrikaren bitartez biltzen den sustengu ekonomikoa. Sustengu hori, ba, datorren asteetan eskatu eta bilduko dutugu datorren asteetan, ez? Baina korrikak egiten duena ez da eskatzea, gain eskaini egin behar du eta zilegi da eskaintzea. Eta maila hortan, ba, Goierriko 12 korrika batzordetatik, ba, kultur eskaintza zabala antolatzen ari gara, ez? Eta pixkat gaurko agerraldiaren helburu hau da, ba, 12 batzorde hauetatik 16 herritan, ba, osatu dugun egitarau hau aurkeztea. Esan bezala, egitarau hau 16 herritan zehar antolatu dugu. Herri hauetan, ba, bertako udal, elkarte eta herritarrekin elkarlanean antolatu da egitarau. Herri bakoitzean egia da bertako realitatera, bertara egokitu dugula korrikako egitaraua, korrika kulturala esaten dioguna, baina pixkat oinarrian herri guztietan, ba, ekitaldi sorta bat erabili dugu, ba, egitarau hau osatzeko. Ba, Gipuzkoako korrikako bigarren musikapelketa, korrikako dokumental emanaldia, erropa salmenta, kustazioa martxoak 8, 9 eta 10 asteburuan, eta korrika pasatzen den egunean, martxoak 14-en, ba, goiz arratsaldeko lehenengo partetan herriaren arabera korrika txikiak, eta gero, ba, arratsaldea, ba, kale animazioa eta korrikari, ba, ongi etorri. Goierriko korrika kulturaleko egitaraua, ba, 70 ekitaldi baino gehiago osatzen dute, ez? Aipatzen dugu, emango dizuegu esku horria eta bai herriz herri ekitaldi guztiak aipatzea ez ditugu hemen aipatuko, baina bai batzuk nabarmendu nahi genituz. Zenbait ekitaldi nabarmenduko ditugu, otsaiak 23-an korrika 18 korrika honetan, ba, pixkat ginkana lehiaketa bat egingo da Goierriko lau taldeetara bertan apuntatuta, eta Goierriko finala, ba, otsaiak 23-an izango da arratsaldeko 5-etan Ordiziako plazan. Otsaiak 28-an hitzaldia izango da, hitzaldi bat, ba, Kimetz eta Itzar Euskara Elkartek antolatuta Ordizian, emakume eta frankismoa zigor bikoitza. Hemen bertan izango da areto honetan, otsaiak 28-an arratsaldeko 7-etan. Otsaiak 28-an baita
Zaldibian, bertako udaletxearen eskutik izango da Peio Añorgaren ikuin emanaldia, Zaldibiako kulturretxean arratsaldeko 7:00. Martxoak 5:00, ate irekien egunei izango da bai Beasainen eta bai Ordiziko AEK-ako euskaltegietan, pixkat ezagutzeko euskaltegia eta bar. Martxoak 9:00, Olaberriko udalaren eskutik txontxongilo emanaldi bat izango dugu, Katilukadak, Olaberriko udaletxean arratsaldeko 6:00. Martxoak 9:00 ere bai, egun hau potolo dokortzen zaigu, Martxoak 9:00, Ordiziko herri antzokian, dantza zati bat DVD-aren aurkezpena eta ondoren kontzertua izango da, 6:00 Ordiziako herri antzokian. Udala eta ametsa bide dantza taldearen eskutik. Egun hortan baita martxoak 9:00, ohikoa izaten den bezala, korrika pasatzen den aurreko aste bukaera, azkeneko edizio askotan egin den bezala, Goierri mailako elkarte gastronomikoen lehiaketa izango da, eta ondoren afaria, Beasainen plaza azpian izango da, udaletxeko plazaren azpian, aterpe horretan, eta ondoren afaria, 9:30. Eta afar ondoren, Beasaingo udalaren eskutik, Aiko musika taldearekin erromeria izango dugu. Eta martxoak 21:00, korrika honetan, korrika bertxo eskolen artean ekimen bat burutu da, bertxo korrika, eta Goierri martxoak 21:00 izango dugu, Maizpide eta Goierriko bertxo eskolaren eskutik, martxoak 21:00 bertxo afaria Maizpide. Eta nabarmendu nahi ditugun ekitaldiak hauek izango dira, eta besterik gabe, eskerrak ematen bukatu nahi genuke pixkate guzti hau egin ahal izaten, laguntzen ahal izaten guzti hori. Eta goierritar guztiei parte hartzeko ekitaldi hauetan, eta korrikan ekitaldi guztietan parte hartzeko gonbita luzatu zuen.